Naiz eta hilabetea azaroa bero, negua gero ezaera zaharrarekin hasi genuen, momentu honetan azaroa hotz, negua motz mudean gaude. Hala ere, egun hauetan gorputza berotzeko kirol ekintza asko ditugu. Asteburu osoan zehar, Urduñan poteo musikala dugu. Larun batean, Laudion eskolarteko ziklokrosa, Artzinegan berdintasunaren aldeko lasterketa eta koralaren emanaldia. Orozkon antzerki poteoa, Guri bost gazteak eta euskara topaketa. Eta Laudioko faktorian Arteman festa. Igandean, 39. Laudioko ibarkrosa, jokei jardunaldiak eta magozto jaia. Faktorian 03 aurrentzako espazio askea. Eskualde osoan kulturarteko bazkariak. Arrankun Osinburu espazioaren inaugurazioa. Eta Amurrioko kiroldegian porrotz, marimototz, pupu eta lore. Onaino asteburuko laburpena, baina badakizue info osoa webgunean eta aldizkaritzo honetan duzuela. Kirola, zein musika baliatuta, astindu gorputzak!